Orduan itxulapikoa.eus bada crowdfunding plataforma bat, eta ematen digun aukera azkenean tresna horrek da herritarrek proiektuak finantziatzeko, ez? Izan norbanako edo izan talde baten proiektua, izan kultur proiektu, izan proiektu sozial edo bestelako proiekturen bat Euskal Herriari edo Euskal Kulturari edo ekarpena egin dakiokena. Bai, proiektu interesgarria, ezagutzen ulako torri naiz, informazio gehion bila eta egia sama horlako proiektuk eta horlako plataformak interesgarri, azkenen herritarrak ebai, sortzaile batzuk iten dute lan bat, baino gero herritarran ekarpenari esker mantentzen dialako, ez? Eta berazgarria bai. Oso ongi, plataforma horiek, crowdfunding plataformak internet bidezkoak erabiltzen dira, eta oso ongi dago tresna hori Euskal Herritik eginda izatea eta euskera lehenesten duena izatea. Jendeak behar dugu, sortzaileok behar dugu jendearengana iritsi, eta horretarako tresna on bat crowdfunding kanpainak dira, eta itxulapikoa.eus horrek hoxe eskaintzen du, eta oso ongi etorria da. Badaude proiektu sozial batzuk prekarietatearen aurkako eragile batek jarritakoa, errauskailu edo erraustegiaren aurkako edo alternatibak lantzen dituen gurasosek jarritako beste proiektu bat, eta gero gehiago kulturgintza edo proiektu sozialak, baina beti ere liburu edo produktu, komunikazio produkturen batekin lotuta, ez? Izan daiteke liburua, film labur bat, edo izan daiteke liburuska urtekari edo bestelako produkturen batekin. 28 aldizkari satiriko bat sortzen genuen sarean, eta urtekari modura sarean kaleratutako txiste honenak grafikoa zen, satira grafikoa, bertan zeden Asisko, Unai Iturriaga, jende oso abila, eskuarekin, buruarekin batzutan ere bai, eta egiten genuen humorezko tira horiek hilabetean behin, eta gero urtean oberenak zirenak edo ez txarrenak biltzen genitun paperean ateratzeko, eta hori crowdfunding bidez lortu genuen, garai hortan ez egon itxulapikoa, ez egon beste plataforma bat, baina guri funtzionatu zigun primeran, oso emaitza ona jaso genuen. Eragilek igual txipa gehiago dute, aurkeztuko dut nor naizen eta listo ez, baina guk usteko azkenean eraginkorra izateko egin behar dena dela pentsatu norengana iritsi nahi duzun jende horrek ze aukerak dituen, 10 euroko ekarpena egitea errealista ikusten den edo 100 eurokoak egingo dituzten. Hori bakoitzak ezagutzen du azken finean pixka bat bere ingurua eta azterketa hori egin behar du. Eta horren arabera, kanpaina guzti bat pixka bat diseinatu 40 egunetan zehar emale horiekin edo emale potentzial horiekin hartu emana egin eta kanpaina hori hobetzeko eta jende hori ere, ekarpena egin duen jende hori ere proiektuaren parte senti dadin. Ekarpenan bat edo bi edo izan dutxut eta ongi. Hori ez, azkenen aipatu dutena baitare aurkezpenen, azkenen gu gala baitare proiektu horren parte ez, eta harreman, beti izaten harreman hotz hori edo pixkat puskatzen do, eta launtzen do, hori zen zure proiektuko parte izatera, edo zure aportazio txiki hori txera. Eta identifikatua ditugunez, estadistika ezberdinen bidez, ikusten dugu lurraldeen arabera, ikusten dugu non da eduki dezaketen babes gehiago edo ez, ikusten dugu ere gaiaren inguruan babes gehiago edo ez zeinek duen, baina ikusten duguna da ere, badutela babes bat jende artean, baina babes hori batzuetan badatorrela, inkluso igual sartu naiz ekarpena egitera disko bati, eta ondoan ikusi dut beste proiektu bat interesatzen zitzaena, edo piztu diana interes bat, eta horri ere ekarpena egiten dion jende bat badago. Mastodon.eus da Mastodon sarearen instantzia bat. Zer esan nahi du horrek? Mastodon da sare federatu eta libre bat, gizarte sare sozial federatu eta libre bat, eta horrek baimentzen du munduan zerbitzari desberdin asko egotea, komunitate asko desberdin asko egotea. 6.000-tik gora daude, ia 7.000,
batzutan hizkuntzako antolatuta, gaika antolatuta, baina guztien artean konektatuta daude, eta hauetako bakoitzean dauden erabiltzaileak bestekoekin ere hitz egin dezakete. Zeren antza du? Gutxi gora bera Twitterren antza du. Horretarako da, sare sozial bat da, elkarrekin komunikatzeko, mundura mezuak bidaltzeko, baina bere izaera horregatik, bere izaera federatu horregatik, komunitate desberdina sortu daitezke, eta guk sortu dugu bat Euskaldunontzat.